Microsoften Aurora izeneko eredu berriak 10 egunez iragartzen du klima globala eta baita airearen kutsadura zehatz iragar dezake. Mundu osoan egiten du hau eta guztia 10 minutu baino gutxiagoan. Zehazki, atmosferako 6 kutsatzaile garrantzitsuenen mailak aurre ikusi ditzazke aurorak: karbono monoxidoa, nitrogeno oxidoa, nitrogeno dioxidoa, sufre dioxidoa, ozonoa eta partikulak. Auroraren iragarpenak gainera 5 egunetakoak dira. Zientzialariek diote erabat guztiz erabilgarria dela aurora, orain arte egiten ziren iragarpenek baino askoz ere bizkorrago eta askoz ere datu gehiago ematen dituelako, bai klimaren inguruan eta baita kutsatzaileen inguruan ere. Eta badirudi erabiltzen hasiko direla politikak aurrera eramateko, osasun kalteen inguruan adibidez, hauen aurka kutsatzaileak zenbateko mailan egongo diren kontutan izan da, politikak aurrera eramateko. Besteak beste, osasun arnas aparatuko gaixotasunen, gaixotasun kardiobaskularren edo beste hainbaten eragina saihesteko. Aurreko saioetan ikusi genuen jada, klima aldaketaren aurkako borrokan lurreko eremu batzuei eta animalia batzuei ere beste batzuei baino garrantzia gehiago edo kaso gehiago egiten zaiela, eta horren adibidezen Artikoa, Artikoari garrantzia handia eman zaio hasieratik eta sinbolo bezala hartz polarra ere ikusi genuen. Badirudi modan jartzen direla elementu batzuk klima aldaketaren aurkako borroka honetan, eta ez dakit oroituko zareten, baina 80ko hamarkadan gutxi gorabehera klima aldaketaz gehiago hitz egiten hasi ginenean, kutsadura atmosferikoaz hitz egiten ari ginenean bereziki, garrantzia handia ematen zitzaion ozono geruzari. Eta dagoeneko ez da ezer entzuten edo oso gutxi entzuten da ozono geruzaz. Berdin jarraitzen aldu, ze gertatu zaio ozono geruzari, okerrera egin du, hobera egin du? Zalantza hauek argituko ditugu gaurko saioan. Ongi etorri. Ingurumenak noizbehinka albiste onak ematen dizkigu, dena ez da txarra, gehiena agian bai, baina dena ez. Eta, jakinarazi dutenez, 2040 urterako konponduta egon daiteke ozono geruza. Duela urte batzuk hainbeste entzuten zen ozono geruza hori. Eta 2066rako berreskuratuta egon daiteke Antartikoaren gainean zegoen ozono zuloa, lurreko zulo handiena izan zena. Baina oroitzen algara zer zen ozono geruza. Ozono geruza lurraren gainazaletik, lurrazaletik, 15 eta 35 kilometro artean dagoen geruza da, estratosferan dago kokatuta, eta bere izenak dioen bezala ozonoz dago osatuta. Ozonoa da 3 oxigeno molekulaz, 3 oxigeno atomoz osatutako molekula bat. Gas bat sortzen du molekula horrek kolore gabea, eta eguzkitik datozen izpi ultramoreak xurgatzen ditu ozono geruza honek. Beraz, izpi horiengandik babesten du lurra. Gutxi gorabehera, eguzkiak kanporatzen dituen izpi ultramore horien 87–88 inguru ozono geruzak xurgatzen ditu.
Baina era berean, ozonoa sortzeko ezinbestekoa da erradiazio ultramore hori. Ozonoa bera molekula oso urria da gure atmosferan, oso zaila da airean ozono molekula bat topatzea, airean dauden 10 milioi molekuletatik bakarra baita ozonoa. Eta atmosferako kutsaduraren eraginez, duela ja urte nahikotxo, geruza hori ahultzen joan zen, ozono molekula horiek desagertzen joan ziren, eta horrela ozono zuloa edo ozono geruzaren zuloa deitu zitzaion prozesu hori gertatzen hasi zen. 60ko hamarkadan Antartikan hasi ziren izpi ultramoreak behar baino gehiago detektatzen edo behintzat garai hartan konturatu ziren ezohiko erradiazio ultramorea zegoela Antartikaren gainean. Eta fenomeno hori gainera ikusi zuten udaberri guztietan errepikatu egiten zela. Udaberrian zegoen erradiazio ultramore gorakada bat. Eta hasiera batean ikertzaileek ez zekiten zergatik zen hori, zergatik zegoen erradiazio ultramore gehiago. Eta halako batean ohartu ziren ozono geruza kaltetuta zegoela eta hori zela erradiazio ultramore gehiago izatearen arrazoia. Konturatu ziren kloro atomo erradikalek ozonoaren deskonposaketa eragiten zutela eta beraz ozono geruza geroz eta ahulagoa zela, ozono kontzentrazio gutxiago zegoela eta ozono geruza hori murrizten ari zela. Baina hurrengo galdera izan zen ea zergatik zeuden kloro atomo erradikalak atmosferan, berez egon behar ez luketen tokian. Hori ikertuz, konturatu ziren klorofluorokarbono gasak existitzen zirela eta horiek zirela ozonoa desintegratzen zutenak. CFC ere deitzen zaie gas horiei, askotariko gasak daude, talde bat osatzen dute, eta industrian hainbat erabilera dituzte gas horiek. Besteak beste aerosoletan erabiltzen dira, espraietan adibidez, eta baita ere hozte sistemetan, hozkailuetan edo aire girotuetan gas horiek erabiltzen dira. Hobeto esan da, erabiltzen ziren, ze momentu batetik aurrea ikusiko dugu debekatu egin zituztela. Ikusi zutenean gas horiek zirela ozono geruza kaltetzen ari zirenak, 1987an Montrealgo protokoloan debekatu egin ziren CFC hauek, gas hauek. Eta badirudi gaur egun esan dezakegu, bertan protokolo horrekin hartutako erabaki horrek ondorio nabarmenak eta positiboak izan zituela gainera ozono geruza hori berreskuratzeko. Urteak pasa ahala geruza hori berreskuratzen joan da, zituen zuloak geroz eta txikiagoak dira, eta pixkanaka badirudi hasiera bateko egoerara itzultzen ari dira edo bidean doala behintzat. Eta zergatik, ozono geruza suntsitzen zuten sustantzia horiek, geroz eta nabarmen jaitsi direlako atmosferan. CFC ez gain, badira beste gas batzuk HCFC deitzen direnak, eta hauen maila ere, berriki jakin ahal izan dugu, hauen maila ere lehenengoz murrizten hasi dela. Aipatu dugun Montrealgo protokolo horri esker 2010etik
mundu osoan debekatuta daude CFC-ak, baina horiek debekatu zituzten garaian beste gas batzuk erabiltzen hasi ginen, ekintza edo funtzio bererako, eta horiek dira HCFC-ak. Horiek ordezkatu zituzten aurreko CFC-ak eta hauen kaltea ere, hau da, hauek kalte eragiten zien baita ozono geruzari. Hauek ere protokolo horren bidez murrizten joan dira, eta orain esan dezakegu murrizteko fase horretan daudela benetan. 2040an dago jarrita epemuga HCFC-ak erabiltzeari uzteko, eta 2021an iritsi ziren maksimora gas hauek. Beraz, urte horretatik, 2021etik zertxobait bera egin zuten, hori diote datuek, baina oso gutxi. Eta aurtengo neurketen, 2024ko neurketen arabera, berakada, orain bai, berakada nabarmena da. Ozono geruza guztiz berreskuratzea onuragarria izango da, lurreko klimarako eta bizitzarako erabat beharrezkoa dugulako, baina baita HCFC-ek berotegi efektuko gasa sortzen dute, edo berotegi efektuko gas bezala kontsideratzen dira, eta beraz ozono geruza berreskuratzeaz gain, hauek erabiltzeari utzita berotegi efektuko gasak ere murriztu egingo genituzke. Beraz, honako hau adibide oso ona da azpimarratzeko erabaki onak hartzen direnean, eta benetan aplikatzen direnean erabaki horiek eragin handiak izan ditzazkela modu positiboan noski, eta gainera nabarmenak direla denbora pasala, pixka bat itxaron behar da onura horiek ikusteko, baina azkenean nabarmenak egiten direla. Ozono geruzaz asko hitz egiten zela aipatu dugu dagoeneko, orduko beste klasiko bat, kutsadura atmosferikoarekin erlazionatuta, euri azidoa zen, seguro gogoratzen zeatela. Euri azidoaren fenomeno hau 1872an deskribatu zen aurrenekoz, kimikari britaniar bat konturatu zelako, euriak geroz eta azido sulfuriko gehiago zuela. Eta, eremu batzuetan, azido sulfurikoa edo beste azido batzuk zituen euria edo prezipitazioa egiten zuela. Honen errua, iraultza industrialean erabiltzen zen ikatzaren errekuntzari egotzi zitzaion, eta hein handi batean hala zen, ikatzak azido sulfurikoa, ikatza erretzean, azido sulfurikoa kanporatzen zelako. Sulfuro horiek atmosferara iristen ziren, eta noski prezipitazioak gertatzen zirenean, uraren pH-a jaitsi egiten zen. Sulfuro horiek urarekin nahastean, azidotu urazidoa sortzen zen azkenean. Orain ordea, badakigu uraren konposizio horren abiapuntua ere naturala izan daitekela, hau da, euria ez da beti azidoa kutsadurak eraginda, beste fenomeno natural batzuk ere eragin dezakete, adibidez sumendiek edo baso-suteek naturalak direnean, edo vegetazioa, landaretza izorratzeak ere efektu antzekoa izan dezake baita ere. Baina gizakiak eragindakoa edo naturala izan da, euri azidoak hainbat arazo sortu izan ditu ingurumenean,
eta batez ere ur ekosistemetan aldaketa handiak eragin ditu. Landaretzan ere eragin nabarmena izan du, eta adibidez, besteak beste, hirietan eta herrietan eraikuntzak edo ondare arkitektoniko batzuk ere arriskuan jarri ditu, euria egitean, euri hori azidoa baldin bada, adibidez, kareharria edo marmola bezalako materialak desegin egin daitezkelako euri azidoarekin. Beraz, eraginak ez dira bakarrik ingurumenean izan, baita ere, ondare kulturalean ere. Baina zorionez, CFC-ak mundu mailan debekatu ziren bezala, sulfuroren isuriak ekiditeko ere hainbat neurri hartu ziren, eta gaur egun esan dezakegu euri azidoak eragiten zituen ondorio kaltegarri horietako asko hobera egin dutela. Ondorio positibo hauek, hau da, hobekuntza hauek nahiko nabarmenak dira adibidez Ipar Amerikan eta Europaren kasuan baita ere. Eremu hauetan airean zegoen sufre kutsadurak behera egin du, eta beraz airearen kalitatea alderdi horretatik behintzat hobea da. Herrialde batzuetan nabarmena da hori, azken 3 hamarkadetan kutsadura mota hori, sulfuroen kutsadura, 80% jaitsi da. Baina hala ere arazoak kartzen jarraitzen du, ze ur ekosistemetan jaitsiera hori, sulfuroen kutsadura hori ez da hainbeste jaitsi. Bai atmosferan, baina ur ekosistemetan badirudi oraindik hor jarraitzen duela. Dagoeneko ez dugu atmosferan aurkitzen, edo behintzat kontzentrazio askoz ere baxuagoetan, eremu batzuetan besteetan baino gehiago, baina oro har atmosferan gutxiago dago, baina elementu horrek hor jarraitzen du, ez atmosferan, baina bai atmosferatik erori zen beste eremu batzuetan, eta horietako bat da ur ekosistemak adibidez. Gaur egun sulfuroen kutsadura jatorriak antropogenikoak behintzat, nekazaritza, mehatzaritza eta industria direla diote adituek. Zen nekazaritzan adibidez, sufrea erabiltzen da batez ere ongarrietan, eta baita ere pestizida moduan onddoak kontrolatzeko. Eta aipatzekoa da, nekazaritza ekologikoan edo hala kontsideratuta dauden batzuetan, sulfuroa edo sufredun sustantziak erabiltzea onartuta dagoela. Beraz, iturri horietatik, nekazaritzatik, mehatzaritzatik eta industriatik gehien bat, azkenean sufreak uretan bukatzen du, bai alde batetik, bai bestetik, badakigu denak azkenean uretan bukatzen duela, eta sufrearen erdiak gutxi gorabehera uretan bukatzen du. Mehatzaritzan batez ere lignito ustiategietan erabiltzen da sufrea, eta hainbat industria prozesutan ere erabiltzen da, adibidez jateko olioan, patataen almidoiaren eta paperaren ekoizpenean, 3 prozesu horietan askatzen da sufre gehien. Elementu honek, sufreak, uraren kalitatea gutxitzen du, baina horretaz gain, karbonoaren, nitrogenoaren edo fosforoaren ziklo biogeokimikoan ere eragina du. Eta uretan eragin dezaken beste ondorioetako bat, ondorio kaltegarrietako bat da eutrofizazioa, beste noizbait ere aipatu dugu, ongarri bezala edo mantenugaiak handitzen direnean uretan, kontzentrazioa handitzen denean,
algak gehiago hazi daitezke eta beste organismo batzuen bizitza oztopatu dezakete oxigenorik gabe uzten dutelako ura alga hauek. Bestalde, beste ikerketa batek aztertu du klima aldaketak sufrearen kutsaduran izan dezakeen eragina, eta ikusi dute alde batetik muturreko eguraldiek, meteorologian gertatuko diren muturreko gertaera horiek, besteak beste euri zaparrada handiek lurzoruan bilduta dagoen sufrea uretara eta bertatik ibaira edo itsasora eraman dezaketela. Eta bestetik, itsasmailaren igoerarekin sulfato asko duen ur gehiago ari da sartzen lurrazpiko uretan, eta baita ibaietan ere, eta horietan sulfatoen kontzentrazioa handitzen ari da. Beraz, sufreak eta baita haren deribatuak ere, sulfatoek, adibidez, ur ekosistemak eta bertan bizi diren organismoen bizitza baldintzatzen dute, baina adituek diote arazo hau ez dela behar bezala kontutan izaten eta garrantzi oso gutxi ematen zaiola. Aipatu genuen aurreko saio batean ur gezako ekosistemei oro har ez zaiela kasu handirik egiten, eta beraz bertan dugun kutsadurari ere gainbegiratua egiten diogu. Baina, honek ere izan ditzazke irtenbideak edo behintzat proposatu dituzte sufrearen kutsadura murruzteko irtenbide batzuk edo estrategia batzuk, eta horietako bat da bioerremediazioa. Bioerremediazioak egiten duena da prokariotoak edo onddoak edo algak erabiliz, bai lurzoruko, bai uretako edo beste edozein elementutik kutsadura kendu. Kasu honetan, sulfatoa lurzorutik edo uretatik ateratzeko, aukeratu ahal izango lirateke, adibidez, sulfatoa erabiltzen duten mikroorganismoak, haien metabolismoan erabiltzen dutenak, eta sufrez kutsatutako lurzoru bat badugu, bertan mikroorganismo horiek ereinda edo lurzoruarekin nahastuta, azkenean kutsadura hori gutxitu ahal izango litzateke eta ondo funtzionatzen badu, kutsaduratik libre geratu ahal izango lirateke elementu horiek, bai lurzorua izan daiteke edo baita ura ere, edo beste ekosistema mailan ere aplikatu daitezke. Ikusi dugu beraz, aireko kutsadura atmosferikoa, klima aldaketaz hitz egiten hasi ginenetik, hori izan da garrantzia asko eman diogun gaietako bat, merezia du noski, eta ikusi dugu, klima aldaketak ere, edo haren inguruko ematen dugun informazioak ere bere bilakaera izan duela, eta urte batzuetan gehiago hitz egiten da ozonoaz, adibidez, ikusi genuen, garai batean ozonoaz asko hitz egiten zen, eta orain ez da hainbeste hitz egiten, eta hitz egin beharko litzateke, hain zuzen ere, notizio onak ditugulako, eta horiek ere esan behar dira noiz behinka. Sufrearen kasuan ikusi dugu baita ere, atmosferako kutsadura, sufreak eragindakoa hobetu dela, baina ezin dugu berdina esan ur geza edo ur ekosistemetan. Beraz, ikusiko dugu urteak pasala, ea beste kutsatzaile batzuk ere bera egiten duten, hauek bezala, eta egoera poliki-poliki hobetzen doan. Gaurkoz hala utziko dugu, hurrengo saioan atmosferako kutsadura hitz egiten jarraituko dugu, gai honek askotarako ematen duelako.
Hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.